Bi minutan, 115. orrialdeko bigarren ariketa ingo dugu. Jarraitzen dugu, logaritmoen definizioa aplikatuz, logaritmoa kalkulatzen. Lehenengoak nahiko logikoak izango, harina da. Zein da haren berretzailea emaitza A izateko? Bat. Bat, A dalako. Gogoratu beti koletilla hori ipintzea, Bigarrenean, zein da bosten logaritmoa A oinarrian? Bost, zehatxik, bost dalako. Hirugarrean, erroa da A bat biren. Beraz, bat biren da logaritmoa. Zehatxik, bat biren, erroa dalako. Boten behatzi dara, baina da. Hurrengoa, hiru erro A bi da A bi eren. Beraz, horren logaritmoa bi eren izango da. Bat zati A bost da A minus bost. Beraz, minus bost da berretzailea. F da danok zuzenean jakin behar duzuen logaritmo bat. Edo zein oinarriko logaritmoa batarena beti da 0. A 0 bat dalako. Tontxe datoz, azkenengo hiru hauek bizka komplikatuago direnak. Eta dira. 0,062 bost zatiki eran idazten badugu, da 625 zati 10 zati 10.000, bai? Hau da, 5 zati 10 edo, nahi baduzue, zati 5 2 5 eta 4 desagertzen dira eta geratzen da bat zati 2 hau da 2 minus lau. Bi oinarrian logaritmo izango da minus lau, zehatxik 2 minus lau 0,0625 dalako. Zenbaki amartarrekin prozesu berdina jarritu behar dugu beti, parkatu minus lau da. Bi eren, ezta? Bai. 0,0 lau da lau zati 100. Hau da, 2 bi zati 10 bi. Edo, berriro dinot, 10 bost bider bi denez, bost berbi bider bi berbi. Bi berbi biak desagertzen dira eta bat zati bost berbi. Eta hauze, gora eraman da, bost ber minus bi geratzen da. Beraz, bost oinarriko logaritmoa 0,0 laurena da, minus bi. Eta azkena, da, erro bi berzen bat egin behar dugu emaitza bi izateko. Argi dago, berbi ez. Zerritik, erro bi berbi, simplifikatzen da eta bi delako. Vale?